Otzari bai dotori, karriok, baina da makilien unitxiopa? Makilea txenjeko bat. Nahi zidu nahi, makilaka datu motu. Etzean atxurre batzekoanik, baina basora perretxikuten tortera eskero, Bai. jarri horre zein bierreku edok, makilie, lehenengo eta behin. Lehenengo eta behin, otzaria. Bueno, baina, bien. Eta ez plastikua. Vale, otzari ekarti importanti edok, baina ez arrautza otzaria. Karbidanok perretxikutarako otzaria. Ze holan. Hemen, hone bentaja handi bitxikok. Inok ez dakila, Zer doien. barruen. Ala oilu edo hien, ala arrautza doi izan, edo perretxiku edo izan. Hoxe, eta zeintzu duazen bez. Hori dok. Beste batzuk ostera, hartzen dauen apurre, erakutzin guixetin joa. Ba, bai, niri hori guzteteatek. Gero kuadrilak ateko, Ez, baina, importanti edo, gotzariaz gain, eta ez plastiku eta errazoi daukeko hor, ze plastikuen sartzen bauzuz perretxikuek, botatituen esporak, han plastiko barruen geratzen di, eta orduen ez da ugeritzen. Da, arnazei pez, da orduen zertu itxetxuk, pixkate likinju itxetxuk, ez dok. Orduen, otzaria oso importanti da, oso importanti da. Baite, kutsillo bai, karo, ike kutsillo dotori edukuek, nik ostera kutsillo, betiko kutsilloa, honek, pastore kutsilloa, hone dituk. Bai, pastore kutsilloa. Hone kutsilloak, deukien adok egikerie, antxinekuen moduko ez dok. Antxineko hartzainek eta erabite eben estiloko, zera, bakarrik, horrek ja seguru eta zer guztizio guzak ez dok, ja, hau importanti edo kutsillo. Baina, bueno, kutsillo, erabateko edo bestekue. Ongotarakue, ik deukuan adok, ongotarako kutsilloa, hau dok. Horre bizarra joko izak bestekaldien, lehenengo eta behin. Zorbatza, zera ongue perditik bateko, baina gero, saskari kentzeko jekusak pixarrak. Eta honaz, garbitzen dok. Polite dok, baina hau besti hau... Lagun batek emona. Baina hau besti hau, ondino interesanti hau. Eta makiliena esaten juenok, ze basuek zikintxauzak. Basuetan sasiz eta saskara asko izak ez dok. Pagodizek eta ondino bastante garbidazek, baina bat ez pinudizek eta oso zikindazek. Orduen, makilie beti dok lagungarri. Bai, norbere ibilpiderako eta baita sasizek basta hartzeko eta bar. Eta zubezarren batek urtetan bai jok, kokotien joteko bai. Sasoi honetan zuberi getxak. Bariek, eta bariek kapetako bali jok. Da gero beste gauzebi biadina, begi gargi, bai. Eta hankak bizkor. Baite, hori bolandok. Hori holandok. Nik normalien perretxikutarako antiojuek ipintxetxuat, baina gara ahaztut itxitxuat etxien. Alanda guzti be... Bai, batzuk, ez. Bai, eta perretxiko politxe gainera, Bai, dana rapatzi, eta dana hartzi, dana zertzi, hori bestok perretxikutari zen legie. Ez. Batu bitxuk, 3-4 kilotxo, eta jazta, etxera. Neikuok da, hori dok. Beste batu gitxit. Hori dok. Eta beste gauza importante bat, oinetakuek, edo botak, eri sasoien, erabiltzekuek edo bestela, basorako zerak, basorako edo botak, edo, ontariko zerak, baina laban gitxi eingo daben oinetakue erabili bida. Berez bedatera eskero laprastak... Hori dok. Osake badakik, makilie ahaztu barik,